Bueno, hau da bigarren urte, bigarren edizioa, gaur euskara praktikatu behar euskaraz bizi jardunaldiaren bigarren edizioa. Jardunaldi hau AEKak antolatu du, AEKaren praktikatu zerbitzuak. Edizio honetan hiru gonbidatu izan ditugu, Lore Agirre, Carmelo Ayesta eta Lutxo Egia. Eta honen helburua izan da motivazioan eragiten duten faktoren inguruan apur bat hitz egitea eta ideia berriak ateratzea. Egiten duguna gara, esan ez hasi dute hitzaldia, eta nolabait, bueno, horrekin esan nahi da bi gauza. Batetik, hartzen ditugun erabakiak eta egiten ditugun praktikak gu egiten gaituela, gu eta gure komunitatea. Horren ondotik esan behar da beraz, gu edo ni izatea eraikuntza badala. Eta bueno, hori nik uste dut polita dela horretaz jabetzea, esan nahi du nahi dugun hori izan gaitezkela. Eta beste alde batetik esango nuke, ja, hizkuntzari lotuta, bueno, euskeraz egiteak plus batzuk, balio batzuk, egiteko modu batzuk, bizipen batzuk ekar ditzakela hizkuntza hegemonikoetan egiteak ekartzen ez dituztenak. Eta orokor bat esango nuke, adibidez, ba, hizkuntza gutxituen kasu honetan euskararen alde edo euskeraz egiteak dakarrela hizkuntza guztien onarpena. Eta aldiz, hizkuntza hegemonikoetan egitea justu kontrakoa dela. Beraz, batak duen balio praktikoa eta etikoa eta besteak duena kontrakoak direla. Eta uste dut hau izan daitekeela gogoetatzeko eta motivaziorako bide bat. Bueno, saiatu naz, mezu positiboa moten, ez da? Eta nik uste dut bi ideia nagusi ditu dala azkenien ba, liburuan eta egiten duan diskursoan, ez? Lehenengoa da, balioetan oinarritu behar dugula euskalduntze prozesua, ez? Balio batzuetan, ez? Eta horre aipatu ditut, ba, integritatea, asertibitatea edo erantzukizuna. Eta bigarren ideia da, ereduarekin predikatu behar dela. Azken final, euskal hiztunok hartu behar dugula erantzukizun hori, eta guk egin behar dugula bidea, eta gure eredua izan behar dela ematen dugun mezua. Ez? Horren beste aritu beharrean, ba, mezu teorikoetan. Ati Jerusalemoak, arok, merraztote. Hizkuntza raro batean hitz egingo diet, ezagutzen ez duten hizkuntza batean, eta gero motibatzeko ekainean martxan jarritako esperientzia kontatuko diet, transitoak esperientzia, bueno, bakite ezagutzen dutela, baina pixka bat gaur motivazioaren arlora ekarriko dut, eta horretarako eraginei buruz hitz egingo dut. Alegia, euskaraz bizitzeak ba, zenolako eraginak sortu aldituen eta nola ba, kasu honetan mintzalagunetako arduradunek ba, ze eragin konstiente eta eragin positiboak zeragin kontuan hartu beharko lituzketen. Bueno, jardunaldi hauek antolatzeko helburua bikoitza izaten da. Batetik, bilgune moduko bat ere izatea, ba, praktika jarduretan ari diren teknikarientzat, eta bestetik, ba, formazioan eta sakontzeko, ba, bide berriak eta ezagutzeko aukera ematen digute olako jardunaldiak. Oraingoan aukeratu dugu motivazioa, izan ere, ba, euskara ikasleak, bueno, motivazio asko dituzte eskuartean, eta dana dira elikatu eta landu behar direnak, eta, bueno, ba, ea gaurko egunean, ba, beste tresna batzuk ero ataratzen ditugun.